Horregatik, egiturazko zapalkuntzak erabiltzen ditu ahalik eta toki handien ataratzeko. Euskal Herrian horrek zurra zuzenean ditu. Iberdrola, Confebask, CAF, BBVA, Endesa eta transnazionalak finantzizean beste herrialdeak esplotatzeko ateak irekiten dituzu. Kapitalismoaren logika guztiz arrazista da. Izan ere, lehengaiak mugitzeko arazorik ez dagoen bitartean, Europako mugen migrazio politika altzaileen adierazle garbiena dira. Kapitalarentzat gure bizitzek ez dute apenas balioa, eta teropateraketak eta arrazekeriak balio lan eskin era indatzen dute. Horregatik, aurten martxoaren 8an sistemaren erro arrazista salatzea dagokigu. Ezberdin kolpantzen bagaitu ere aurrean daukagun monstrua berdina da. Bide horretan, gorputz zuriok gure privilegioen eta gure praktika arrazisten eraldatzea, arduratzea ezinbestekoa da. Baina baita ere, estatuek eta enpresa handiek dituzten jarrera kolonialistak salatzea. Euskal Herrian errotuko den mugimendu antiarrazista eta feminista bat sortzeko beharrezkoa izango da hau egitea. Beti ere, emakume arrazializatuen ahotsak entzunaz eta egiturazko zapalkuntzei entzungo dien eskubideen aldeko estrategia feminista zabalduz. Hemen eta orain, guztiontzako unibertsalak izango diren eskubideak aldarrikatzeko unea da. Bada garaia gure lurraldean inposatzen dizkiguten muga fisiko eta politikoak apurtzeko. Gure baitako mugak hautsi nahi ditugu, gorpuzten ditugunak eta sistemarenak. Sistema arrakalatzera goaz, Euskal Herri feminista, antiarrazista eta antikapitalista bat eraikitzera bidean. Gora borroka feminista!